Ikasbide ikastolatik datorren Aimar de Zeiza danbor nagusia kenduta, aurtengo aur danborradako pertsonaia guztiak Antiguoko Manuel de Larramendi ikastetxekoak dira. Easo ederra Paula Gomez izango da eta bida mai izango ditu alboan, Naia eta Garazi. Generala berriz Sara Huegun izango da eta honek ere laguntzaile bat izango du alboan, Sara hau ere. Guztiak urduri xamar, baina pozik agertu dira prentsaren aurrean. Oso pozik nago, benetan niretzat ohore handia izan delako, oso ondo pasatzea nahi dut inguruko guztiak. Koinzientzia handiak ditugu aurten, 200 urte urrena Donostia errezenetik, 100 urte pasadira Raimundo Sarriegi hiltzenetik, eta ereserki zaharraren berreskuratzea, Oiexen ospakizunare izango da, 50 konpainiako 4.776 aurrek kalezkale ospatuko dutena. Manuel de Larramendikoak izango dira azkena desfilatzen, eta hauen atzetik, 6 palafrestain hauek kalesan joango dira, eta hauen atzetik arrozan desfilatuko dute, Easo Ederrak, honen damak, eta joan den urtean lehen aldiz egintzuten, Batelari, Irule, Urketari eta Inude bikoteak. Dena prest dago beraz, ziurtatu ezin den bakarra, eguraldia. Iragarpenen arabera, Donostiagunean hotz handia egingo duela, baina antza danez euririk ez. Txarra suertatuko balitz, ekitaldia 21ra pasatuko litzateke, eta azken aukera urtarrilaren 27an izango da.